Guretzako energia ereduaren inguruko hausnarketa ezinbesteko hausnarketa bada, herri baten burujabetza aztertzelako orduan eta zer esanik ez herri baten garapena, eta garapena dinot eta ez hazkundea. Zoritzarrez hazkunde, mugagabeko hazkundean oinarritutako eredu baten murgilduta bizi gara, eta arlo horretan energia kontsumoa oso handize izan da eta bere ondorioak ingurumenean ere nabarmenak. Horren inguruan nahi dugu hausnartu, bere muga fisikoak duten amalurran ezinezkoa da mugagabeko hazkundea, ezinezkoa da mugagabeko energia kontsumoa, eta hor erronka oso handiza dekogu ezkertiar eta abertzale bezala, eta horren inguruan hausnartzen ari gara gaurko honetan.